Bagera Donostiako euskaltzaleen elkartea gera eta Donostin euskeraz bizi ahal izateko eskubideen alde lan egiten dugu. Ekintza ugari eskaintzen dituen elkartea da. Etorkinei ere euskaraz bizitzeko edo euskal munduan murgiltzeko aukerak eskaintzen ditu eta aldi berean euskararen eskubideen aldeko lan handia egiten duen elkartea da. Bagera duela 35 bat urte sortu zen, hezkuntzan D ereduaren zabalpena oraindik ere gazteen aisialdia erdera zen, administrazioak gazteleraz funtzionatzen zen, eta gero bazegoen beste hutsune bat eta aldi berean aukera bat tokiko hedabideetan. Beste plataforma batzutan erdal medioak ziren nagusi, baina orduan ikusi zen bazegoela aukera bat herri mailan, kasuntan Donosti mailan, euskerak lehentasunezko toki bat izan zezan euskeraz informatzen. Eta gaur egun batetik hemen inguruan jende gazte ikusten dut, orduan hori pozgarria da, relevo bat. Nik Bagera bizirik ikusten dut, nahiko nuke hala ere biziago egotea. Bagerak ematen du gure inguruan ekintzak antolatzea. Bagerak ematen digu euskara bizirik mantentzeko eta bizirik egoteko bermea. Gure hizkuntza eta kultura bizirik mantentzeko transmisioa behar da. Horrela ikasten dugu euskara, hori jaso dut eta hori pasako dut. Bagera elkarteak proposatu zuen pixka bat auzo bakoitzean euskara batzorde bat sortzea, pixka jende gehiagorengana iristeko eta hola auzo komunitate guztiak edo parte hartzeko. Laguntzeko prest daudelako beti eta ideia berriak proposatzeko prest, orduan euskara batzorde guztien izenean mi esker Bagera elkarteari. Zorionak Bagera, Donostiarentzat eta Donostiarrentzat euskaraz bizitzeko baldintzak sortzeagatik. Hiriko euskal komunitatearen aterpe, topagune, sustatzaile eta baita ere zubigile zarete eta ez dugu ulertzen Donostia euskalduna zuen ekarpenik gabe. Besteak beste, ordezkatzen dudan Irutxoloko hitzaren sortzaileak zarete eta hiriari tokiko euskarazko komunikazioa eskaini nahi izan zenioten bestelako kontakizun batzuk jasotzen ditugu, beste hedabideak jasotzen ez dituzenak eta hiritarrak eta bereziki euskara erdigunean jartzen ditugu. Zuen misio eta bisioak gure eginez eta euskara bizi berritzen. Arrazoi nagusirengatik naiz Bagerakide. Bata, oldarraldi betean euskara sustatu eta modu proaktiboan eragiten ari delako Bagera elkartea. Eta bi, ultraeskuinaren aurrean elkartegintza sustatzea nahikoa eraldatzaile iruditzen zaidalako. Eskerrak eman piratei maki izateko aukera emateagatik eta egiten duten lanagatik, bai Bagera eta bai piratak herri ekimenetik sortutako proiektu eta elkartea gera eta uste dugu garrantzitsua dela elkarlanan aritzea Donosti euskalduntzen jarraitzeko. Donosti eta postalezko hiri bat, euskeraz bizi eta harrimantzeko hiria baizik, genean gure lana balioan jartzen duelako, piratak berak eta sortzen dituen espazioak arnasgunea direlako euskararentzat eta euskararen aldeko borrokan jarraitzea indartzen duelako. Gora Donostia pirata eta euskaltzalea, gora Bagera eta izan pirata!